Taldeko sexu bortxaketagatik 9 urteko espetxera kondenatutako 5 gizonak behin-behinean aske uzteko erabakiaren autoa helarazi die Nafarroko auzitegiak aldeei. Protesta eta elkartaratzeak eragin ditu erabakiak. Joseba Siron udaleko alkateak eta Laura Berro udaleko berdintasun zinegotziak epaiaren inguruko balorazio bat egin dute. Motxila 21 Nafarroko Down sindromearen elkarteko musika taldeak izango du 2018ko San Ferminetako txupinazoa jaurtitzeko ohorea. 4 hautagaien artean bozka gehien jaso dituztenak izan dira. Iruñako udalak onetsi du ostalaritza establezimenduen ordutegia San Ferminetarako luzatzea. Ebazpena aurreko urtetako baldintza berberetan zehazten da. Eskubide sozialetako departamentuak desgaitasuna duten personentzako 70 plaza berri sortu ditu zentro okupazionaletan eta 11% gehitu du finantzaketarako aurrekontua. Egungo legealdian beste 2 erakunde gehitu zaizkien Nafarroko gobernuak diruz lagundutakoei, Leitzako udalak kudeatutako zentro batez gain. Kultur programa asteburuan abiatuko da 2 kontzerturekin, Einaute Lorrieta musikari eta konpositoria Tafallan izango da gaur eta Oibarko Aritza abesbatza Orriagan larun batean. Neguan jai erraldoia eginen dute ene kantakoekoak lagunek. Horri begira bideoklip berriak grabatu dute, alemana du izenburua. Kaixo, ezagutu ditzagun ekainako 22 utzi dizkigun titularrak. Taldeko sexu bortxaketagatik 9 urteko espetxera kondenatutako 5 gizonak behin-behinean aske uzteko erabakiaren autoa helarazi die Nafarroako auzitegiak. Erabaki honek protesta eta elkarretaratzeak eragin ditu. Joseba Sironek udaleko alkatea eta Laura Berrok udaletxeko berdintasun zinegotzia epaiaren inguruko balorazio bat egin dute. Elkartaratzea egin zuten atzo milaka herritarrek udaletxeko plazan, Iruña herriko mugimendu feminista deituta, justizia heteropatriarkala dela salatzeko. Erabaki honek adierazten du emakumeen segurtasuna ez dela lehentasuna inolaz ere sistema judizialarentzat. Adierazten du proportzionaltasuna eza bereziki emakumekin gertatzen dela. Hau ez da beste batalla bat baizik egunero pairatzen dugun sistema heteropatriarkala salatu du Amaia Zuziak Iruña herriko mugimendu feministaren izenean. Elkartaratzearen ondotik manifestazioa egin zuten protestan parte hartu zutenek eta asko Nafarroko justizia auzitegira joan eta inguratu egin zuten auzia salatzeko. Iruña herriko mugimendu feministak esan du apustu instituzionalak neurri ausartak eta eragile sozial eta politiko guztien konpromisoa beharrezkoak direla indarkeria sexistari aurre egiteko. Izan ere, 6.000 euroko fidantza ordaindu eta gero kalera aterako dira behin-behinean. 2016ko San Ferminetako talde bortxaketan parte hartu zuten 5 erasotzaileak. Nafarroko probintzia auzitegiak hala erabakita eta defentsak egindako eskaera aintzat hartuz, biktimarengatik 500 kilometrora bizi direlako. Biktimaren lasaitasuna sosegoa bermatzeko horren larriak ez diren beste neurri batzuk hartu behar direlakoan dago. Ihes egiteko arriskurik ez dela azpimarratu du, halaber autoak baita delitua berriz egiteko arriskurik ez dagoela ere. Kasuaren oihartzunarengatik eta eragin duen presioarengatik arbuio soziala elikatu duelako arrisku hipotetiko hori zalantzan jarriz. Epailetako baten boto partikularra jaso du kontran Jose Francisco Koborena. Ark kartzelan segitu behar dutela defendatu du, salatzailearen egonkortasuna eta lasaitasuna etaren inguruarena bermatzeko. Pasaporteak entregatu behar dituzte erasotzaileek eta astean 3 aldiz epaitegi baten aurrean aurkeztu beharko dira. Zigortutako 5 gizonezkoak aske uzteko erabakiak protesta ugari eragin zituen atzo Euskal Herriko hainbat hiri eta herrietan, baita Espainiako bertze tokia unitzetan ere. Laura Berro Arantzadi taldeko berdintasun alorreko udal zinegotziak epaiaren inguruko adierazpenak eskaini ditu udaletxera gerturatutako edabidentzako. Joseba Siron Iruñako alkateak ere La Manadaren behin-behineko askatasunaren inguruko balorazioa eskaini du. Zer den jendeak pentsatzen duena gizarteak nola ikusten dituen afera hauek. Azkenik, esaten duen eta bukatzeko, noski San Ferminak daudela egoera hauek baino askoz ere gorago, ez? Eta
Iruñeko hiritarrek erabaki zutela 2016 urteko San Fermineko goiz ikaragarri horretan erabaki zuten eraso sexisten aurkako abangoardian jarriko zela, estatu mailan, eta horretan egongo direla jakingo dutela nola egon eta zer egin kasu bakoitzan. Beraz, konfiantza osoa dut alde horretik ere. Motxila 21, Nafarroako Down sindromearen elkarteko musika taldeak 2018 urteko Sanferminetako txupinazoa jaurtitzeko ohorea izango du. 4 hautagaien artean boto gehien jaso zituena izan da. Iruindarrek aukeratutako txupinazoa izango da aurten ere. 4 hautagaitzen artean Motxila 21 izan da bozkatuena. Motxila 21 da Nafarroko Down sindromearen elkarteko musika taldea. 2005 geroztik lanean dihardu desgaitasuna gizartaratzeko garrantzia publikoki erakusten. Kasu honetan musikaren bidez. Txupinazoak botatzeko bertze hautagaiak ziren Rastrojo artearen adizkideak eta Krisalis Nafarroa. Udalean eskainitako prensa agerraldian eginda hautagaitzaren aurkezpena. Oso pozik gaude marroi honetan eguteagatik. Iruñeko udaletxeari, bere eskuzabaltasunari esker, printzipioz alkatearen eskubidea izan da, hiritarren artean bozketa egiteko aukera emateagatik. Iruñeko udalak Sanferminetarako ostalaritza establezimenduen ordutegiak luzatzea onetsi du. Ebazpena aurreko urteetako baldintza berberetan zehazten da. Iruñeko udalak onetsi du gertu diren Sanferminetarako uztailaren 7tik 15 bia barne ostalaritza establezimenduen ordutegiak luzatzen dituen ebazpena. Aurreko urteetan bezala, ordutegi zabalagoa izanen dute Iruñako taberna, kafetegi, jatetxe, taberna beresi, ikuskizun kafetegi eta bingo aretoak, goizeko 6ak arte. Diskoteka eta dantzalekuen kasuan ordutegia ordubete gehiagoz luzatuko da, hau da goizeko 7ak arte. Araudiak ezarritakoarekin bat, establezimentok ustu beharko dira muga ordu hoietatik aintzina. Ordutegiak ezartzen dituen ebazpen horrek xedatzen ditu baita ere garbiketa lanak egiteko gutxieneko denbora tarteak. Hartara erabaki da establezimendu publikoak itxi eta hoiek berriz ere irekitzeko 3 ordu iragan behar direla gutxienez. Ebazpenaren oinarria irailaren 23ko 201/2002 foru dekretua da, zeinak udalei baimena ematen baitie udal mugarteko establezimendu ordutegiak luzatzeko patroiaren festak ospatzen direnean. Eskubide sozialetako departamentuak zentro okupazionaletan desgaitasuna duten pertsonentzako 70 plaza berri sortu ditu eta finantzaketarako aurrekontua 11% gehitu du. Egungo legedian, Leitzako udalak kudeatutako zentro batetaz gain beste 2 erakunde gehitu zaizkien Nafarroako gobernuak diruz lagundutakoei. Zentro okupazionalek 70 plaza berri sortu dituzte gobernuarekin sinatutako hitzarmenaren barruan eta exekutiboak hoien kofinantzaketa indartu du aurrekontuan egindako 11% igoerarekin. Egungo legealdian Nafarroko gobernuarekin adostutako zerbitzuei gaineratu zaizkie Down sindromearen elkartea eta gure sustraiak elkartea Leitzako udalak eskualdeko biztanlei zerbitzu emateko kudeatzen duen Okile zentro txikiarekin batera. Horrela plaza berria kontuan hartuz 7%, igo da zailtasun fisiko eta psikikoak dituzten personentzat Nafarroko gobernua finantzaturiko plazen kopurua. Foru lurralde osoan guztira 971 plaza daudelarik. Era berean, exekutiboak diru laguntzez bidez indartu ditu zentroak kudeatzen dituzten erakunden ekimenak. Hoietara 5.847.200 euroko guztizko aurrekontu saila bideratuz. Egun 7 gizarte erakundek kudeatzen dituzte Nafarroa osoko 21 zentro okupazionala. Aspaze, hau da, Aspaze Pres eta Uxane eta Subintza Beriainen Burlatan Elizondo Ibaiondo Lakuntza Orkoien San Andrian, Zangoza eta Baia, Tutera eta Bilatuertako zentroak. Elkarkide Arantzadi, Iturrama, Labradas eta Lizardi.
Ziganda Ferrer Fundazioa El Molino, Leizako Udala Okile, Down sindromearen elkartea Itaka Sepap eta Gure Sustraiak elkarteak Gure Sustraiak. Aspazeren ekimenez, 1979an sortutako Berako Uxane zentroa izan zen aitzindaria Nafarroko zentro okupazionalen artean. Gure Sustraiak elkarteak Ollon duen 20 plazako zentroa eta Down sindromearen elkarteak Iruñan duen 36 plazako zentroa dira, zerbitzuen finantzaketa Nafarroko gobernuarekin partekatzea erabaki duten azkenak. Horrez gain, enpleguaren aldeko Aspaze Nafarroko Fundazioa zentro okupazional berri bat ireki zuen Iruñan 2017an, Aspaze Pres 14 plaza zornitutakoa. Bestalde 7 plaza baizik ez dituen Okile zentroa Leitzako Udalaren ekimenez abiatu zen duela zenbait urte, eta egungo legealdiaren hasieran gobernuak emandako finantzaketa egonkorra jasotzen hasi zen. Duela 39 urtez geroztik, haiztian aipatutako erakundek zentro okupazionalen tankerako ekimenak garatu dituzte. Desgaitasun fisiko edo intelektualaren kariaz, aldizka edo behin betiko merkatuko lan jardueretan jarduteko aukerarik ez duten personen integrazio eraginkorra lortzeko. Urtero zentro okupazionaleteko 10-15 persona enplegu zentro bereixiren batera edo ohiko enpleguetara bidera ditzakete. Jarduera okupazionala norberaren autoestimo eta garapen hobetzeaz gain gizarteratzeko tresna ezin hobea bilakatu da, eta zenbait kasutan enplegua lortzen laguntzeko ere balio izan du. Desgaitasu duten personen eskubidei buruzko konbentzioan aitortutako eskubidea betez. Zentro okupazional guztiek terapia okupazionaleko eta doikuntzako personal eta sozialeko zerbitzuak eskaintzen dituzte. Honako alderdi hauek lantzeko, bizitza ohitura osasungarriak, ariketa fisikoa, estimulazio kognitiboa, ahalduntze, autogestio eta autodeterminaziorako trebetasunak. Baliabide komunitarioen erabilera eta norberaren autonomiari eustea. Halere, zentro bakoitzak dagokion jarduera programa ezartzen du. Gure Sustraiak elkarteak honako hauek lantzen ditu. Ingurumen hezkuntzarako baliabide naturalen kudeaketa, abiltegia eta lore zaintza baratzea. Ostatu baliabideak eta sukaldaritza tailerra. Down sindromearen elkarteak profil administratiboko lan gaitasunak, agirien artxiboa, harrera erosketak, salmenta, kontabilitatea eta marketinga lantzen ditu. Fanek enpleguaren aldeko Aspaze Nafarroa Fundazioak teknologia berriekin lan egiten du, Aspaze Pres zentroan eta baratzeko naiz lorezaintzako jarduerak. Manipulazio industriala eta diseinu eskaintzen ditu Uxane zentroan. El Molino zentro okupazionalak honako programa hauek ditu, manipulazio industriala, baratzea eta lorezaintza, laguntzaileen prestakuntza, sukaldaritza eta katerina. Okilen, kuadernatzeko eta gutuna azalaritzako lanak, postontziratzeko lanak, oparien diseinua eta teknologia berrien erabilera. Elkarkidek 215 erabiltzaile dituela izaera ekologikoa duten jarduerak lantzen ditu. Zehazkiago esan da, baratzeko naiz lorezaintzako zereginak, produktuen bilketa, manipulazio grafiko eta industriala, elikagaien manipulazioa eta aldizkari baten idazketa eta maketazioa. Tasubinsak 567 persona biltzen ditu zentro guztien artean honako jarduera hauen inguruan. Manipulazio grafiko eta industriala, etxe tresne elektrikoetarako naiz automobilgintzako, osagaietarako piezen egiaztapena eta sekuentziazioa. Automobilgintzako osagaietan zinta itsasgarria jartzea. Piezei bizarra kentzea eta manipulatutako objektuak egiaztatu eta edukiontzietan jartzea. Betetzeko, pisatzeko eta etikatatzeko lanak. Sormen naiz gorputza adierazpenerako jarduerez gain. Zerbitzuak foru komunitate osoan sakabanatuta daude, Ollo bezalako landa eremu txikietatik Tutera eta Iruña bezalako hiri eremuetaraino. Leitza, Bera, Elizondo, Lakuntza, Zangoza, Tafaia, San Adrian, Bilatuerta, Beriain, Burlata eta Orkoien gisako tamaina erdiko herriak barne hartuta. Asteburuan kultur programa 2 kontzertuekin abiatuko da. Eñaut Elorrieta musikari eta konpositorea Tafaian izango da gaur eta bihar larunbatarekin Oibarko Aritza Abesbatza Orreagan.
Kultur programa gaur abiatuko da Inaute Lorrieta musikari eta konpositoriak Tafallako kulturretxean eskainiko duen kontzertu akustikoarekin. Larunbatean, Oibarko Aritza Abesbatzak errezitaldi eskainiko du Orriagako elizan. Honela, emango zaio hasiera musika, dantza eta artea bilduz, ekainaren 22 irailaren 8 bitartean Nafarroko 36 herritan eskainiko den askotariko programa zabaloni. Musikaren bitartez Inautek bidaiatzeko eta norberaren baitako geografian dauden bideak ibiltzeko gonbita luzatzen dio publikoari. Berak landutako testuez gain konpositoriak beste poeta eta idazle batzuen konplizitatea ere bilatu ditu. Erbesteratze politikoa pairatu dutenak, hau da Joseba Sarrionaindia eta Joan Oliver, naiz erbesteratze poetikori buruz idatzi dutenak Mario Benedetti, Arkaizkano, Bernardo Atxaga, Barne Arturik. Kontzertu honetan bere azken diskoko kasuak entzun ahalko dira. Adibidez, non dago nire herria, geografia, nire aitaren etxea, azken balsa eta deserriko kontradantza. Inaute Lorrieta Kentzazpi euskal musika taldearen sortzaile eta kantaria da. Atzo da bihar eta argiak lanek eta Puenikoperus izenburua daraman azken diskoak talde honen biografia markatu dute. Alabaina, 2013az geroztik bide berri bat ireki zen Inaute Lorrietaren karrera artistikoan. Elkar diskotxearekin deserriko kantak izenburuko bakarkako bere lehenengo lana argitaratu zuenean. Handikona, bi zereginak uztartzen ditu, bakarkakoa naiz Kentzazpi taldeari atxikitakoa, eta sona handiko kontzertu bira egin du hainbat areto eta antzokitan zehar. Hitzordua arratsaldeko 8:30 izanen da. Bestalde larunbatean ekainako 23an Oibarko Aritza Abesbatzak errezitaldi eskainiko du Orriagako elizan Zazpiretatiko aintzinera. 1974an sortua Abesbatzaren jarduera musikala ugarituz joan da azken urteotan, polifonia eta folklorea uztartzen dituen errepertorio zabala osatu arte. Eta horren adibide garbia dira udaberrian naiz eguberrietan eskaini ohi dituen kontzertuak edota Oinarko erdiaroko merkatuetakoak. Horrez gain, herrian antolatzen diren bestelako kultur jardueretan eta ongintza kontzeptuetan ere parte hartu ohi du. Era berean, Aun Paso dokumentalean eta Castelloko 2017ko Aplek Nadalenk jaialdiaren 10. edizioan parte hartu du. Kultur programa haziz eta evoluzionatuz joan da udan Nafarroan eskaintzen den kultura aisialdiko proposamenekin garrantzitsuena bihurtu arte. Kultura, Kirol eta Gazteria departamentuak antolatutako ekimen honek Nafarroko geografia osoan edaturiko musika zirkuitua garatzen du. Kultur jardueraren deszentralizazioa bultzatuz eta foru komunitateko bandei beste herri batzutan jotzeko aukera eskainiz. Hartara, era askotako musika formatuak uztartzen dira, tradizionalak naiz garaikideak. Dantza eta arte plastikoen arloko proposamenez eta turismoaren arloko jarduerez. Itxaropen bat birrinduan, oroi mina infinitua, tarri bat hain txikia ezen, amets bakarrean sartzen den. Neguan jai erraldoia eginen dute Ene Kanta taldeko lagunek. Horri begira, bideoklip berria grabatu dute Alemana izenburupean. Neguan jai erraldoia eginen dute Ene Kantakeko lagunek. Horri begira bideoklip berria grabatu dute Alemana. Sator jator diskoa izanen da jai erraldoiaren ardatza eta orain grabatzen ari diren disko horretako aurrerapena da Alemana. Horretaz gain jai erraldoian Ene Kantaken betiko kanta arrakastatsuak jo eta dantzatuko dituzte. Eta konpainia bereixian eginen dute, Nafarro osoko 7 konparsako 32 erraldoiarena hain zuzen ere. Zehazki Txantrea, Sanduzelai, Atarrabia, Irurtzun, Agoiz, Aurizberri eta Mendillorrikoak. Jai erraldoia edukiera handiko 4 aretoetan eginen dute soilik. Erronka handi eta kizigarria Ene Kantakeko lagunentzat zein haien zalentzat.
Jai erraldoia lau aldiz eginen dute, Iruñan abenduaren 29an, Nafarroa Arenan, 2 egun lehenago abenduaren 27an ikuskizuna Donostian estrenatuko dute, Anoetako Belodromoan. Azken aurreneko emanaldia Barakaldon eginen dute Beken, urtarrilaren 2an, eta azken saioa, urtarrilaren 4an izanen da Gasteizen Buesa Arenan. Emanaldi guztiak 5etan izanen dira eta ateak 4etan zabalduko dituzte. Ekainaren 12tik sarrerak salgai dituzte 30.000 dira guztira, aurretik 12 euroan dira salgai, txarteldegian 15 ordaindu beharko dira. Sarrerak internet bidez nkanta.org web orrian jaso daitezke. Egunaren lehen partean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da eta xirimiria egingo du. Arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira eta arratsalde gauean zerua laino gutxikin geratuko da. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperatura maximoak gutxi jaitsiko dira, minimoak azken ordutan neurtuko dira. Larunbata goizean Iruñaldean lanbroa eta lainoak zeruan laino gutxikin egongo da eguerdialdean. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, goizean haizea ipar-ekialdetik finkatuko da. Temperatura minimoak nahiko jaitsiko dira eta maximoak nahiko igoko dira. Igandean udabeteko giroarekin segituko dugu, temperatura maximoak pixka bat gehiago igoko dira. Kostaldean 27-28 gradura iritsiko gara eta barnealdean haize gaindituko dira 30 graduak. Gainerakoan, lainoa egun sentian eta oskarbi gainerako ordutan. Arratsalde gauean baliteke bero lainoen bat sortzea.